uste berak ere momentuko gauza bat da. Deseroso dabil. Sakea Zabalera. Eutsi Artolak. Dario. Gainean da. Beste Ornabiko bat. Aukera hundiak ematen bat. Bai. Eutsi, Iñaki. Hor luzatu behar du. Ongi luzatu du. Zer aukera. Zasmatu. Atzera Ariok. Gantxoa. Eraman bai baina oso motzean. Gozatu. Diak ere larri da biltza orain. Iñaki. Tanto nekagarria. Oso. Ongi luzatu du. Ezker Orman sartu gainera. Eraman Dariok. Oinetara jokatu Iñakik. Eutsi Ezkaraitarra. Oso gorra, Ezker Orman. Ongi atera du. Eta eman. Ezkerrez. Bila doa Dario. Beste Ornabiko bat oraingoa bai. Oso gorra. 6 pilotakadako tanto bat jokatua zuten. Oraingo honetan 25 pilotakada jo dituzte. Minutu bat eta segundo bat iraunduen tantoan. Eta Artolak ez du etenaldirik. Xabiertanik egia, Eta Artolak etenaldi eskatuko luke. Baina hartzitzakeen hirurak hartuak ditu. Hasieratik okertu gaitzaizkio gauza. Baita. Hiru eta utxean eseri alda lehenbiziko aldiz. Sei eta batean bigarren. Bai, hiruan uste dut izan. Gero 10 eta hiruan edo berriz. Eta Dariok oraindik etenaldirik ez du eskatu. Eta aurkaria hurbiltzen hasten zaionean hor dosifikatzeko beste baliabide bat badauka. Aurkariaren erreakzioa mantsotzeko. Baita lehen aipatu zu hasiera eta bai